Bueno, arratsaldeon, hasi ingo dugu osoko bilkura, bai. Lehenengo puntua daukagu 2025ko azaroaren 25ean egindako bilkurari dagokion akta onartzea. Hemen aldeko botoak, batez. Bigarren puntua, 2026ko urteko udalaren aurrekontua eta plantilla organikoain hasierako onarpena. Kasu honetan daukagu antolakuntza batzordeko irizpena eta proposatzen da aurrekontu bat 23.927.976 euroko kopuruekin onartzea, bai sarreretan bai gastuetan. Eta baita ere, proposamenean agertzen den plantilla organikoa onartzea proposatzen da. Eta akorde hauek dira osoko bilkurari aurkezten zaizkionak. Lehenengoa 2026ko ekitaldirako udalaren aurrekontua lehendabizikoz onartzea. Eta 15 egunez jende aurrean jartzea reklamazioak aurkeztu ahal izan daitezen. Era berean aditzaren batea, alegaziorik egunezean aurrekontua behin betiko onartutzat hartuko dela. Bigarrena, 2026ko ekitaldiko udalaren plantilla organikoa lehendabizikoz onartzea eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Hirugarrena, 2026ko onartuko diren aurrekontu orokorra eta plantilla organikoa 15 egunez jende aurrean jartzea interesdunek erreklamazioak aurkeztu ahal izan ditzaten. Horretarako iragarkiak argitaratuko dira Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki oholean. Eta laugarrena, erabaki hauek behin betikotzat joko dira reklamaziorik aurkezten ez bada, eta hori horrela bada, Gipuzkoako aldizkari ofizialean behin betiko unerpenari buruzko iragarkia argitaratuko da, eta aurrekontua txertatuko da kapitulen arabera laburtuta. Bale, eztabaida hasiko dugu txikitik handira, Ariana, zurea da hitza. Hoy traemos a debate un presupuesto que a nuestro juicio representa un paso firme y responsable en el camino que nos marcamos al inicio de la legislatura. Avanzar en los proyectos estratégicos que este municipio necesita y cumplir con los compromisos que asumimos con nuestros vecinos y vecinas. Hablamos de un presupuesto que supera los 23,4 millones de euros, un incremento significativo respecto al año anterior, pero totalmente coherente con las necesidades y retos que tenemos delante. La propuesta que hoy defendemos se ha construido con una mirada amplia, distribuyendo los recursos de manera equilibrada entre las distintas áreas municipales, garantizando que cada ámbito cuente con las herramientas suficientes para seguir mejorando el Goibal. Destaca el refuerzo en el área de territorio, impulsando por actuaciones que consideramos esenciales para la movilidad y los servicios del municipio, como el nuevo aparcamiento de Rezabal, que será un elemento clave para reorganizar flujos y facilitar accesos y mejorar la vida diaria de muchas personas. En el apartado de inversiones nos encontramos con un conjunto de actuaciones que no solo responden a necesidades actuales, sino que construyen el Goibal de los próximos años. Desde la mejora de caminos rurales hasta el impulso de la comunidad energética local, pasando por la modernización del gimnasio de Milcheta o los trabajos en nuestros núcleos rurales. Cada una de estas partidas suman para reforzar nuestros servicios, nuestra sostenibilidad y nuestra cohesión territorial. Y quiero subrayar algo muy importante. Estos presupuestos no actúan solos. Forman parte de un trabajo mucho más amplio con otras instituciones. Gracias a esa colaboración hemos asegurado que inversiones que, aunque no figuren directamente en nuestras cuentas, son fundamentales. El nuevo ambulatorio, la reforma de Perro-Muguruza, la actuación social en Santa Clara, el futuro Bidegorri-Alzola-Mendaro, las mejoras acordadas con Danovat o el avance del proyecto de la nueva residencia de Rezabal. Estamos hablando de actuaciones que superan ampliamente la capacidad del ayuntamiento por sí solo y que demuestran que el Goibal sabe trabajar en red para crecer. Las previsiones de ingresos también avanzan en positivo, con mejoras tanto en impuestos como en tasas y transferencias. Este aumento nos permite abordar nuestras prioridades sin comprometer la estabilidad financiera. Queda claro que contamos con un marco económico sólido y con el apoyo de otras administraciones, algo imprescindible para mantener un municipio vivo y en evolución.
Al mirar al futuro, no nos conformamos con ejecutar proyectos ya iniciados. Estamos preparando planes transformadores como la renovación del casco histórico, la actuación integral en Alzola y la estrategia de transición energética. Son planes complejos que requieren visión y escucha y dedicación, y estamos comprometidos a abordarlos. Quiero destacar también el trabajo interno realizado este año para estabilizar la plantilla municipal. Contar con personal preparado y con condiciones estables es la base para asegurar servicios públicos de calidad. Esta consolidación era imprescindible para el Goibar, para que el Goibar pudiera afrontar sus desafíos con garantías. Por todo ello, responde a las necesidades del presente y prepara a nuestro municipio para afrontar el futuro con solvencia, porque es un presupuesto realista y ambicioso. Y construidos de la colaboración, votaremos a favor del presupuesto. Bale, Ariana, eskerrik asko. Aitziber, zuria da hitza. Bueno, aurrekontuak borondate politikoen adierazpenak dira eta hauek bere barruan ere bai ikuspegi integral bat izan behar dute. Zuzeneko kostu ekonomikoetaz gain, badaude beste gizarte edo ingurumenean sortzen diran inpaktuak eta horiek ere kontuan hartu behar direnak. Gai hauetako batzuk naiz eta ezin diren ekonomikoki kuantifikatu, horrek ez du esan nahi lehentasun gutxiagoko gaiak direnikan. Eta horregatik, EH Bildu planteatzen dituen proposamenak dira 16 proposamen, hainbat ardatzen inguruan. Ingurumenaren arloan adibidez, 4 gai dauzkagu, alde batetikan komunitate energetiko batarako proiektu baten idazketa proposatu dugu, beroa sortzeko sistema zentralizatu bat, trenbidetikan hasi eta San Roke aldera bertako eraikin publikoak eta etxe bizitzak hornitzeko, polikiroldegia, mintxeta, bertan dauden hezkuntza zentroak eta etxe bizitzak. Biomasa bidezko galdera bat eta inguru horretan dauden enpresek sortzen duten, baina galtzen duten bero hori ere aprobetxatuz, zeren eta biomasa eta bero industriala, soberan dagoen bero industrial hori hartzen duten edo barne biltzen duten sistema horiek azkenean abantaila garrantzitsuak izaten dituzte, alde batetikan modu zentralizatuan sortzen diren sistema horiek eraginkorragoak dira beste banakako sistemakin alderatuta. Normalean galdu egiten den bero industrialen horren aprobetxamenduak energia kostua ere asko murrizten du eta sistema honek adibidez kalefazioa eta ur beroa eskaintzen du. Une oro klima edozein dela ere. Eta egusi panelek adibidez ezin dute hori berdindu, zeren egusi erradiazioaren menpe daude eta soberan dagoen galtutako energia hori ezin dutelako berreskuratu. Gero bigarren izan litzateke lur publikoaren erosketarako partida bat ere planteatu dugu. Eta, kasu honetan 60.000 euro planteatzen ditugu azken urteetan bezala eta beste herrietan egiten ari diren bezala. Lur erosketa tresna baliotsua da, bai ingurumena babesteko eta jasangarritasunaren inguruan, eta gure herria planifikatzeko ere bai ikuspegi estrategiko bat abiatzen du. Lurren erosketak eta nolabait ere babesleku klimatikoak ere bai lotura zuzena daukate, zeren eta lurzoru publikoak herriari aukera ematen diote, neurriko, adibidez, muturreko fenomeno klimatikoak egoten direnean, horregatikan babesteko, eta izan ditezke eraikin publikoak, izan ditezke berdeguneak, edo izan ditezke beste gune edo espazio ireki batzuk. EH Bilduk Basarte kalean dagoen skate parketikan hasi eta Errotaberriraino orduan ibai ertzeko bide hori planteatzen du babesleku klimatiko bat bezala egokitzeko, hori da izan da gure proposamena, egun dagoen espazio bat izango litzateke eta herritar askori mesede egingo liokenak. Beste gai bat da, adibidez, mendibideen kasua, gure herriko mendibide publiko batzuk ez dira momentuan erabilgarriak, arrazoi desberdinengatikan, eta kasu honetan desagertzeko arriskoan ere egon daitezke horietako batzuk, beraz, hauek udal inventario barruan sartzeak ematen digu aukera gure ondare hori nolabait identifikatu, babestu eta kudeatzeko. EH Bildu duela 8-9 hilabete hainbat bide proposatu zituen inventario honetan sartzeko, hauek konpondu eta nolabait herritarrei zabaldu ahal izateko. Aldez,
udal gobernuaren aurrekontuaren proposamenean partida hau murriztu egiten da, eta gainera udalak zer bide egokitu behar diren erabaki beharrian, erabaki hori enpresa pribatu baten esku uzten du, ez? Eta honek erantzunkizun politikoa saihesteaz gain, prozesu ere luzatu dezake denboran. Arlo sozialean, lau gai batez ere, aldi batetik etxez-etxeko zerbitzuen esleipena 2026 izango da. Partida handitzeak bere kasa horrek ez du esan nahi langileen lan baldintzak hobetuko direnik, zeren eta lan baldintzan hobekuntza horiek esleipenean bertan txertatu beharko lirateke, zeren eta bestela prekaritatea areagotzeko arriskua egongo litzateke. Etxez-etxeko langileen partzialitatea hori murrizteko ezin duguna da Espainiar estatuko hitzarmena erreferentzia bezala hartu, eta inguruko herrietan dauden beste hitzarmenekin konparatzen baldin badugu, adibidez Oñati edo Bergara edo Eibar, ikusten da hobekuntzarako kontikan tarte bat ere badaukagula, bai arlo ekonomikoan eta baita arlo sozialean ere. Gainera, zerbitzua bera titulartasun publikokoa izan da, enplegu duina eskaini beharko genieke langile hauei, eta ez da zuzena udalangileentzako adibidez baldintza egokiak eskaintzea edo ematea, eta aldiz langile hauen prekaritatea oraindik ere mantentzen jarraitzea, ez? Gainera, zaintza zerbitzuak dira momentuz ere bai bakardade zautatuan dimentsioa zuzenean ezagutzen dutenak, ez? Arazoa esponentzialki handitzen ari den gai bada, arazo larri bat bihurtzen ari da, eta horrek eskatuko du aurrera begira bai zerbitzu hauen birplanteamendua, baina momentuz eskatu duguna izan da 2023an garatutako diagnostiko hori ekintzez garatzea. Etxe bizitza arloan ere beste bi proposamen, alde batetik ondare publikoa handitzeko partida bat proposatzen genuen, 300.000 euroko partida bat, guretzako inbertsio estrategiko bat dena, eraikinak birgaitzea alde batetik auzoak hobetzeko eta beharrean dauden familiak, adinekoak, gaztei eta barri erantzun bat eman ahal izateko, eta nolabait merkatu pribatuak sortzen duen presio hori pixkat murrizteko, ez? Azkenan, ondare publiko indartsu batek koltsoi baten moduan jokatuko luke, eta herrian ditugun behar desberdinei aurre egiteko aukera emango liguke. Gainera, legeak aukera ematen digu egoera txarrean dauden eraikinetan esku hartzeko eta baita ere hauek eskuratzeko, ez? Eta eraikinean egoera arriskutsua baldin bada edo jabeek beraien bete beharrak betetzen ez baldin badituzte, badago aukera desjabetze batetarako edo nahitan eizko salmenta batetarako, non udalak ere bai, saldu aurretikan ere bai, badaukan eskubideak lehentasunez eskuratu ahal izateko. Beste proposamen bat izan litzateke etxebizitzaren diagnostikoa eguneratzea eta etxebizitzak merkaturatzeko helburu kuantitatiboak ezartzea. Zeren eta 2018an egindako diagnostikoa zaharkitu egoteaz gain, helburu zehatzik gabe egindako diagnostiko bat izan zen, izan ere azterketa batek arazoa identifikatu dezake, baina horrek ez du esan nahi konponbidea bertan egongo denik. Azpiegituren inguruan, beste 5 gai. Saiobenteko ur horniduraren proiektua dagoeneko udalean dago, eta lehen 2 faseak batera egitea aurreikusten du. 428.000 euroko aurrekontua azaltzen da bertan. 2024ko aurrekontuetan izan zen gobernuaren proposamena eta konpromiso bat izan zen gainera, plan hau egitea, aurrera ematea, ura saiobentera eramateko proiektu aurrera ematea. Legeak esartzen du gainera ura bermatu behar duela auzo guztietan, udalak, baita landa auzoetan ere bai. Landa auzoetako putzuek ez baldin badute ur kantitate nahikoa edo hau ez baldin bada kalitatezkoa, edo eskazia izateko arriskoa baldin badago, orduan udalak hornidura egokia bermatu behar die auzotar hauei. Eta dagoeneko ura daukatela esatea ez da justifikazio nahikoa. Auzo batek urez ondo hornitua dagoen edo aztertzeko orduan, erakundeak baloratu behar dute alde batetikan lehortei aurre egiteko daukaten gaitasuna, ur horren kalitatea eta erreserba maila. Putzuen mailak eskasak baldin badira, horrek esan nahi du ez daudela urez behar bezala horrituta, eta une honetan saiobenteko putzu askok
ez dituzte betetzen tratamendurik gabe kalitatezko baldintza egokiak. Beste gai bat, Altzolako berroratze planari buruz. Gipuzkoako Batzar Nagusietan onartutako konpromiso hori ejekutatzea eskatu diogu udal gobernuari. Proiektuaren idazketa, berroratze proiektuaren idazketa 2026ko udaberrirako egitea. Batzarretan, bai EAJak eta bai PSek ezetza bozkatu zioten proposamen honi, aldiz badirudi, DBGSak Altzolako berroratzeko plan bat idazteko asmoa daukala, beraz berri pozgarria da, naiz eta momentuz zaizkigun aipatu, proiektu horren ardatzak zentzuk izango diren, helburuak, faseak edo azterketa hortatikan jarduera pasatzeko CEP pasatu daitezkeen. Guk dakigula momentuz ez da bermatu auzotarren parte hartzea azterketa honen inguruan, eta uste dugu mota honetako prozesuetan partaidetza goiztiarra funtsezkoa dela, azterketa honek legitimidadea eta erabilgarria izan dadin. Beste gai bat, Muguruzako eskolan etorkizunari dagokionez, udaleko txostenean 3 aukera planteatzen dira, 3 aukera bideragarri planteatzen dira, beraien aurrekontu eta guzti. Gobernuak aurreikusten duen parte hartze prozesu horretan aukera guzti horiek bermatzea proposatu du EH Bilduk, lehiaketa aurkeztuko diren proiektu horietako bakoitzean. Herribusari dagokionez, zerbitzu honetako geltoki kopurua, bai hauen kokapena eta baita bertara iristeko baldintzak ez dira irisgarriak, orain berri landu den PIAU edo irisgarritasun planaren arabera. Egoera hau zuzentzeko azterketa bat da guk planteatu duguna. Ezetza jaso dugu, baina geralekuak irisgarritasun baldintza nahikoak betetzen ez dituztela jakinda, eta ezer ez egiten ez baldin bada horrek udal erantzukizuna saihestea suposatuko luke. Eta gero azkenik komunen plana garatzeko ere bai, 2 komun planteatu ditugu 2026-ako. Berdintasuna euskara eta gazteriaren arloan. Gazteria, berdintasuna eta euskara termino absolutuetan, Murrizketan nabarmena jasan dituzte. Azaroko 25ko adierazpenerako EH Bilduk indarkeria protokoloa eta berdintasun plana egureratzea proposatu genuen, EAJ eta PSek ezetza bozkatu zenuten. Berdintasun planak egia da ez direla urtero egiten, baina egokiena izaten da ekintzak partida propioak izatea, neurriak airean gelditu ez datezen, eta hartutako konpromisoak ere bai ziurtatzeko. Eta gero indarkeria matxistan protokolo instituzionalak, hauek lege esparrura mugatzen dira, baina badaude beste hemen biltzen ez diren beste indarkeria mota asko, adibidez, indarkeria simbolikoa, jarrera matxistak edo botera harremanak sortzen dituzten ondorioen salaketan oinarritzen dugu gure proposamen hau. Naiz eta deliturik ez zegoen kaltea eta abusua hor dagoelako, eta uste dugu gai honetan adibidez mugimendu feministak zeresan asko daukala hau garatzeko orduan. Eta gero, Elgoibarko Izarrarekin sinatutako hitzarmenean, ikusi da azken urteetan, izan duten murrizketa oso nabarmena izan dela. Euskararen sustapena, gazteak eta gure kultura sustatzeko apustu bat egiten baldin badugu, horrek esan nahi du, etorkizunera begira, badakugula ikuspegi estrategiko bat, eta beraz ikuspegi hori gero aurrekontuetan jaso egin beharko litzateke. Eta berriz partidak esan beharko litzateke progresiboak eta ez regresiboak. Zergatikan, eta zerbitzuen kostua, bizitzaren kostua bezala igotzen doalako, euskararen normalizazioak behar duelako jarraipena eta eraginkortasuna, eta gero familiekin, gazteekin edo eragileekin lantzen diren programak eta ekintzak epeluzekoak direlako. Beraz, horrelako murrizketak, baina jadanik landuta dauden dinamika horiek mugatzen dituzte. Eta hori azkenean horrek arrisku handia suposatu dezake. Beraz, guk esaten dugunean aurrekontuak kontinuistak direla, funtsean esaten duguna da gobernua inertzien bidez mugitzen dela. Aurreko urteetan jarraitutako orientazio berdinarekin. Ez dago proiektu estrategiko eraldatzailerik, eta herritarrekin aurreko urteetan hartutako konpromisoak ere ez baldin badira gauzatzen, agerian uzten du diskurso politikoaren eta benetako kudeaketaren arteko aldea. Eskerrik asko Itziber, eta orain Andrea zurea gaitza.
Bueno, 2026-rako 23.427.600 euroko aurrekontua dugu. 25ko hasierako aurrekontua kontutan hartuta, 9,03ko igoera suposatzen du honek. 1.991.041 euro. Arloka begiratzen badugu, aurrekontuen portzentaia hauetxek dira. Antolakuntzara 26% bideratuko da, herritartasunera 33,7% eta lurraldera 40%. Pandemia garaitik eta 2025-era gastuen muga ez da kontutan hartu. Pandemiari aurre egiteko ikaragarri igo zirelako gastuak. Baina joan zen urtean berriz martxan jarri izan eta horrek gastuak oraindik eta zorrotzago begiratu beharra ekarri digu. Hori dela eta 2026-rako gastuak orokorrean 3,2% besterik ez dira igoko. Aurrekontu honen onarpenean, langileekin negoziatu eta adostutako azken balorazioak kontutan hartu dugu beraien soldatak ezartzeko. Eskertu eta balorean jarri nahi dugu azken urtean egin den lana, eta honek adostasun batean bukatzea lan on baten emaitza izan da. Lanpostu berriak ere bai sortuko dira, ingurumen teknikari adibidez. Perfil berri honek ingurumenari lotutako proiektuak era zehatzago batetan garatzea eramango gaitu. Zuekin aurrekontuen lantzerakoan proposamena egin zenuten babes klimatikoaren proiektu baten. Esan genizuen, behin langile hau martxan dagoenean planteatuko genuela proiektu hau. Ez diogu ezeskoa emango, inola ez ere ez genuke honen aurka bozkatuko. Zuek irakurketa simplista bat egin dozue gai honi buruz. Guk ez dugu esan, baina zuek ez esan dugula esaten dozue. Honi lotuta, aipatzekoa da datorren urtean begira martxan jarri nahi dan udal komunitate energetikoa. Aldundiarekin elkarlanean egon gera urtean zehar eta hurrengo urteko aurrekontuetan diru laguntza lerroan sartzea espero dugu, pauso garrantzitsu hau garatu ahal izateko. Udal gobernua benetan transizio energetikoa lantzen ari delako eta energia berriztagarrien aldeko apostu sendo bat egiten dugulako. 2026-rako inbertsio esanguratsuenak aipatuko ditugu. Errezabaleko aparkalekua, 1.106.000 eurokoa, herribideen konponketak, 80.000 euro, udal komunitate energetikoa, 240.000 euro, Mintxetako gimnasioa, 125.000 euro, edo landaguneetako lanak, 169.500 euro. Legealdiaren bigarrengo zatian gaude. Hasitako bidean pauso garrantzitsuak eman dira. Eta orain, hurrengo urtera begira, plan batzuk garatu nahi ditugu. Erdigunea bizi berritzeko plana, kirolaren plana, eta Elgoibarko energia eta klima planaren eguneratzea. Zuekin eta dagokion eragileekin landuko nahi genituenak. Legealdi hasieran emandako hitza betetzen ari gera, ilusioz, konpromisoz eta zintzotasunez. Gure lana udala kudeatzea da, eta hori egiten ari gana, baina errealitatetik, ez ametsetatik. Oposizioan egonda erreza da esatea zer egin. Nork uka ditzake proiektu interesgarriak. Denok nahi dugu gure herrirako onena, baina posible alda dena egitea. Zuekin gobernatzen ari den alkate bati entzun genion bezala, filosofiatik kudeaketara pasatzean lehentasunak lehentasun dira. Eta guk errealitatetik eta zintzotasunez kudeatzen dugu, behar guztiak neurtu eta lehentasunak ezarriz. Jakinda noski proiektu eta ideia asko denboran zehar planifikatu behar direla aurrera eramateko. Baina lanean jarraitzen dugu baliabideak lortzeko proiektu eta idea hauek gauzatzeko. Harrigarria egiten zaigu negoziaketan mantendu dozuen postura. Egiten dituzuen proposamena ia danak udal gobernuaren proposamenean daude. Oso gertu gaude. Zuek proposatutakoak ez dira aldaketa funtsezkoak. Herria ez da beste bat izango. Baina kasualitatea da, guk, zuek, ezezkoa eman diegun puntuak, marragorriak izatea. Hasiera negoziazioan, galdetu zitzaizuen ea marragorririk zegoen eta ezezkoa esan zenuten. Baina ez esandako hori, orain marragorria bihurtu da. Zergatik? Bueno, basue jakingo duzue zergatikan.
Zue jakingo duzu ezen nahi duzuen, herriari ekarpenak egin edo lehia politikan geratu. Guk argi dugu ekarpenak egitearen alde gaudela. Eta zentzu horretan, gure lorpen handiena ekarpen horiek Elgoibarko herriari egitea da. Gure eredua lankidetza eta elkarlanearen bitartez gobernatzea delako. Eta horren adierazpena da beste erakundeekin lankidetzan lortuko ditugun errealitatea egingo diren proiektu batzuk. Adibidez, ambulatorio berria, Usetxe plazaren eraberritzea, Errezabal egoitzaren eraikuntza, Altzola Mendaro bidegorriaren idazketa, Santa Clara konbentuaren proiektuaren idazketa, gizarte izerako ekipamendua sortzeko, San Lazaro egoitzan etxe bizitza dotazionalak garatzeko proiektua, gaur egungo ambulatorioan etxe bizitza garatzeko hitzarmena lortzea, Danobatekin egindako lankidetzak muskulazio gela berria, eta baserrietara ura eramateko proiektua bultzatzea. Guzti horiek lan isilearen emaitzak dira. Hori da gure eredua, lana egitea, lan eta lan. Elkarlana sustatuz, eta gure herriarentzat hurrengo hamarkadei erantzuteko gai izateko proiektuak garatuz. Oso ondo, Andrea, eskerrik asko. Ariana, bigarren txanda baten parte hartzen dizu. Barkatu Aitziber, bigarren txanda azkena izango da, bai? Bueno, Elgoibarren adibidez, lur erosketa politikarikan ez egoteaz gain, lursail erabilgarrikan salgai ez daudela adierazteak, horre ingurumena eta biodibertsitatean garatzeko estrategiarikan ez daukagula adierazten du. EH Bilduk lurrak erosteko planteatzen duenean horrek espekulazioari atea zabaltzen diola adierazi diguzue, baina hori ez dago inolaz ere justifikatuta, zen eta udalek deialdi irekiak egiten dituzte eta bertan jartzen dira hainbat baldintza tartean prezio maksimoak, metro karratuanak edo hektarean dena dalakoa. Eibarko udalak adibidez orain gutxi Urko Magalean 28 hektarea erosi ditu, Soraluzeko udalak ere bai beste 5 hektarea ere bai subentzio bitartez, beraz adibide ugari daude eta ez daude inolaz ere espekulazioari lotuta salerosketa, lur erosketa hauek. Eta gero, babes klimatikoa aipatu duzu, babes klimatikoa bat, egun dagoen espazio bat egokitzeko ingurumen teknikari bati itxaron behar baldin badigu, arazoa guk uste baino larriagoa da. Jobenteko hornidura eramango duzuela esaten duzu, baina aldiz esaten duzute ez duzutela landuko ez baldin badago finantziazio osoa garatuta. Ur hornidurako zuen hitza eman zenuten obra hori ingo zenutela esaten, eta orain ez duzute obra hori ejekutatu nahi. Landa auzo batzuetako beharrak badirudi, zuen lehentasun artean ez direla bukatzen, eta horrek herritarrei emandako hitza apurtzea eta zintzotasun falta bat adierazten du. Faseka lantzen den proiektu batek adierazten du fase horietako bakoitza bere kasa zentzua daukala eta ez duela beste faseak inolaz ere baldintzatzen. Eta proiektuak faseka egiten baldin badira egin zuzen ere horretarako da. Ez baldintzatzeko fase batek bestea. Ez dago beraz proiektu osoa hasieratik finantziatuta edukitzera behartzen gaituen ezer. Beraz, zuek erabiltzen zuen argudio hori aitzaki bat izango litzateke. Aldundiek ur hornidura proiektu horien 50%tik 80%ko finantziazioa eskaintzen dute, Europar funtsak ere hor daude eta maileguak ere hor daude. Gero gainera, Saiobenteko bizilagunei obraren zati bat ordainaraztea juridikoki ere eztabaidagarria izan daiteke, zen eta termino juridikoetan hori ez dago justifikatuta. Auzotarrek ur hornidura horren finantziazioan parte hartzeko, auzotar hauek onura berezi bat lortzen dutela justifikatu beharko litzateke edo frogatu beharko litzateke. Gainerako biztanlek lortzen dutena baino onura handiagoa. Ezin zaie eskatu auzotar batzuei ur hornidura infrastruktura bat ordaintzea beste batzui azpigitura hau doain eskaintzen zaien bitartean. Saiobenteko auzotarrei ura kalitatezko baldintzetan eskaintzea ez da onura berezi bat, baizik eta oinarrizko eskubide bat. Ondare publiko handitzeko gure proposamenari asetza emateko zuk aipatu duzu, San Lazaroko egoitzan egingo diren etxeak edo apartamentuak,
eraikin hori ez da ustuko 2000 Errazabalgo ogoitza martxan jarri arte. Horrek esan nahi du 2027 aurrera izango dela. Beraz, ez dauka zentzurikan 2026ko proposamen bat bukatzeko justifikazio hori erabiltzea. Legegintzaldi honetan esaten duzu, 30 etxebizitza publiko egingo ditugu. Zuek proposatutakoa 2027 aurrerako proiektuak izango dira, eta beraz, orain momentuan ez dira izango eskuragarri. Eta 30 etxebizitza publiko legealdi osoan izatea oso gutxi da daukagun eskaerakin konparatuta. Etxebizitza hutsak alokairura edo salmentara bideratzeko politika aktiboak eta neurri fiskalak behar dira. Eta kontuan hartu behar da ere bai, hor daudela eskuragarri hainbat eraikin birgaitzeko aukera. Beraz, etorkizuneko proiektutan oinarritutako justifikazioak horrek ez di erantzungo gaur egun herritarrek daukaten etxebizitza beharrei. Argudio politikotzat balio dezake? Bai, baina teknikoki ez dago inolaz ere justifikatuta. Eta honekin lotuta, Muguruza eskolako eraikina ez birgaitzaren arrazoia, kostu ekonomikoa dela aipatu izan duzue, eta horrek suposatuko duen galera soziala kuantifikatu duzue. Bideragarriak diren 3 alternatiba daude une honetan udalean, eta hauetako 2 aldez aurretikan kentzen baldin badira, gobernuan gobernuaren jarduera ahula erakusten du, eta gero herritarren erabakitzeko aukera de facto baldintzatuta edo mugatuta egongo dira. Legezkoa izan daiteke? Bai, noski legezkoa izan daiteke, baina ez ditu errespetatzen parte hartze publikoaren oinarrizko printzipioak. Beraz, prozesuaren legitimitatea ere zalantzan jartzen da. Gero, proiektu estrategikoak aipatzen dituzue, baina landa garapenerako programari adibidez 60,8ko murrizketa bat sartu diozue. Jaiobenteko hornidura, esan duzue, martxan dakazuela, baina ez duzute momentuz zer egin nahi, finantzazioa sortu lortu arte, lur erosketak, herribideak konpontzea, partida guzti hauek murriztu dituzue, eta gai hauen inguruko gure proposamenak ere atzera bota dituzue. Guk ez gabiltza marrak gorriak inori jartzen, baina proiektu estrategikoak hauek dira lehentasunezko proiektuak dira, eta eperuzerakoak gainera. Gero, udal komunitate energetikoa iaz izan behartzena, aurte gauzatu behartzena, ez da gauzatu eta 2026ko aurrekontua handitu diozue. Alde nabarmena dago, aldundiak edo beste erakunde batek finantzatutako eguzki plaken proiektu bat eta komunitate energetiko batekin aldea, bat zer den eta bestea zer den azaltzeko orduan. Komunitate energetikoa da entitate kolektibo bat, normalean kooperatiba bat bezala eratzen dela, energia berriztagarria ekoizteko, kudeatzeko eta konsumitzeko. Eta batzen diren herritarrak, enpresak eta erakundeak osatzen dutera. Kooperatiba honen onura ekonomikoak eta onura sozialak justo komunitatean bertan barruan gelditzen dira. Autonomia energetikoa eta parte hartzea sustatzeko. Zer ez da komunitate energetiko bat? Administrazio batek finantzatzen du proiektu bat, eraikin publiko baten edo eraikin pribatu baten plakak jartzeko, baina egitura kooperatibo bat sortu gabe. Proiektuak ez baldin badu herritarren partizipaziorik edo onura partekaturik ez baldin badago, diruz hornitzen den energia berriztagarriko plan bat edo proiektu instalazio bat bakarrikan izango litzateke. Beraz, jakingeneko genuke, deialdi bat zabalduko duzuen, herritarren artean komunitate honetan parte hartzeko herritarrek aukera izan dezaten, edo udala izango da bakarrikan kontsumitzaile bakarra. Zeren eta bigarren aukera baldin bada, erabiltzen duzuen termino ez ditzateke zuzena izango. Zeren eta herritarrek pentsatu dezakete, zaudetela, komunitate energetikoak bultzatzen horrela ez denean. Beraz, hori argitu beharko litzateke. Edozein kasutan ere, EH Bildu bi aukeren alde azalduko litzateke. EH Bildu proposatzen duen proiektua ez da azpiegitura bat bakarrikan, baizik eta energia ekoizteko eta kontsumitzeko sare kolektibo bat sortzea planteatzen du, beraz, bai izango litzateke komunitate energetiko bat. Euskara eta gaztelaniaren proiektu berriak sortzen direnean, sortzen diren heinean, partidak gauzatuko direla, partidak egokituko zaizkiola esaten duzue. Proiektuak etorkizuneko erabaki batzuen menpe egon daitezke, erabaki hauek azteratu daitezke edo ez, baina bitartean adibidez, Elgoibarko izarrak nola planifikatuko ditu adibidez langileen prestakuntza edo baliabide material horiek. Batera proiektuak adibidez, momentuz ez dauka
partidarik. Naiz eta, kuantifikazio zehatzikan ez izan, jarri zitekeen 2026ko gutxienez partida minimo bat jakinda 10 urteko proiektu batez hitz egiten ari garela. Eta partidak ez egureratzen arrazoia azken urtean egindako zuriketan oinarritzen baldin bada, horrek esan nahi du, beste programa berriak finantzatzea oso zaila izango dela. Bukatzeko, aipatu duzu legegintzaldiko konpromisoen gehiena edo 80%tik gora gauzatu duzuela. Hori ere bai politikoki engainagarria izan daiteke, zen eta konpromiso betetzat hartzen baldin bada, azterlan bat egitea, plan bat edo diagnostiko bat egitea, baina gero azterlanak proposatzen duen hori ez baldin badako jarraitasunik aurrekontu horren barruan, bai, izan daiteke, formalki bai izan daiteke, ez egin dela, zerbait egin dela, baina ez materialki. Eta horrek hartutako konpromisoekin, konpromisoa atzeratzeko, norbait justifikatzeko edo norbait ixteko aukera bat ere eskaintzen du. Adibidez, bakardadari buruzko diagnostikoa oraindik ekintzarik gabe dago. Udal komunen plana, badirudi orain, enpresa pribatuen funts soziale itxarri behar digula herrian ganorazko komunak izateko. Merkatu plazako diagnostikoa bertan bera, biziklapena sustatzeko neurririk ez dago, eraikinetan piktograma jartzeko konpromisoa bertan bera gelditzen da. Beraz, borondate politikoa ez da erakusten bilera bat deitzeko ekintza formalarekin, baizik eta gero posizioak aldatzeko, dokumentazio partekatu eta konpromiso zehatzak hartzeko prestutasuna egon behar da. Politika batzuk gainera, printzipioetan oinarritzen dira, eta hauek ezin dira kuantifikatu, ezin dira diruz kuantifikatu, baina horrek ez du esan nahi, baliogabeago diara, lehentasun gutxiagokak direnikan. EH Bildu, €1.000 goragoko proposamenak egin ditu, eta horietatik 6% bakarrikan onartzeko prest zeundeten, gehienak azterlanak direnak. Gobernuak behin eta ber esaten baldin badigu bileran, EH Bildu erantzuten baldin badio, hori aurreikusita dago, hori egingo da, edo martxan dago, ez baldin bada dokumentorikan aztertzen, ez proiektuurikan, ez eperikan, eta ekintza zehatzikaran, ez baldin bazaigu mahai gainean jartzen, horrek adierazten alde batetik ez dago da evidentziarikan jarduera horiek benetan planifikatuta daudenikan, ezin da ebaluatu oposizioaren proposamenak modu serioan jasota daudena, eta proposamenak baztertzeko edo nolabait erantzunkizuna saihesteko argumentu bezala ere erabili daiteke. Beraz, gobernuak bere planteamendu osoa mantentzen baldin badu. Proiektu estrategiko guztiei ezetza emanez logikoa da, pentsatzea gobernuak ez duela benetan negoziatu nahi izan EH Bildurekin. Eta egoera horretan ezezkoa ematea ez da borondate politiko falta edo marre gaurria jartzen dugulako, baizik eta gure erantzunkizun demokratikoarekin betetzea. Eskerrik asko Aitziber eta bain bukatzeko Andrea zurea daitza. Bueno. Gauza asko entzun ditugu, eztabaidan eta batzuk benetan harritzen gaituzten. Guk uste dugu zuen estrategia ez dela adostasunik lortzea. Aurretik erabakitako ezetza justifikatzea baino. Gurekin esertzen zeratenean beti jartzen duzue pisu handiagoa banatzen gaituen puntuetan, bantzen gaituenetan baino. Eta guk alderantziz ikusten dugu gauzia. Danok ikuspegi herrikoia edukiko bagenu, batzen gaituena balioan ipiniko genuke. Zuek zer esaten diguzue, alternatiba badagoela, baina zein da alternatiba hori? Guk ez dugu ikusten alternatibarik. Zuek aurkeztu dituzuen proiektuak, ia danak aurre ikusita daude, ero martxan jarriko dira, naiz eta zuk esan bakarrikan 6% onartzeko prest geundela. Bueno, guk zuek esaten duzuena kanpoan utzi ditugun proiektu horiek, guk ez diegu ezetza eman. Bakarrik esan dugu lehentasuna daudela. Eta lehentasuna da lehenengo gauza batzuk egin eta gero beste batzuk. Eta hori kudeatzea da. Eta kudeatzen zaudenean hori oso garbia da. Gero beste batzuk, beste aurrekontuan sartzeko planteatu duzuen beste gai batzuk, jakin nahiko genuke aurrekontua orekatzeko ze partidak kenduko zenukete horrek sartzeko, porque sarrerak eta gastuak orekatuta egon behar dira. Orduan, gastu gehiago sartzeko, nunbaitzetik kendu behar da dirua. Eta hori ez duzue zuen proposamenean ipini.
Eta gero, gauza garrantzitsu bat esan nahi dugu, zuen bozkarekin, zuen kontrako bozkarekin, gauza askori ematen diozue ezetza. Gure aurrekontuan sartuta dauden gauza askori. Adibidez, sorkuntzari, langileen lan baldintza hobekuntzari, elkarteen behar duten diru laguntzei, batera Elgoibarren proiektuari, egoera zaurgarrian dauden herritarre bideratutako dauden laguntzeri, Errezabal egoitzaren eraikitzeari, aparkaleku berriak sortzeari, kirol planari eta beste hainbat gauzei. Udal gobernuaren aurrekontu proposamenean kontra egiten dozuenean, honen kontra egiten dozue. Zuen proposamenaren 60% aurrekontuan sartuta dago. Eta beste 20 bat esan zaizue, ahalbideratuko diren ekimenak izan da, edukiko dugula denbora horrek kuantifikatzeko eta elkarrekin erabakiak hartzeko. Eta nola da posible, 100 ia 80 bidegarria dela esan dizuguenean, zuek beti bezala kontra bozkatzea. Guk ez dugu ezagutzen zein da zuen eredu hori, eta uste dugu egiten ari zareten oposizioa ez dela eraikitzailea. Gure borondatea beti esaten zaizuen bezala elkarlanean aritzea dela. Elgoibar hobetuko duten proiektua garatzeko. Lehia politikoa kanpainak egingo da, baina bitartean egin dezagun elkarrekin lan on bat, Elgoibar hobe bat lortzeko. Eskerrik asko. Oso ondo, Andrea, eta oina bozkatzera pasako gara. Orduan, proposamenaren aldeko botoak kontra 10 alde eta 7 kontra. Hirugarren puntua, udal langileen zerrendaren aldaketa onartzea, kasu honetan daukagu antolakuntzako irizpena, eta proposatzen akordioak hauetxe dira. Lehenengoa, udal honetako lanpostu zerrenden aldaketa onartzea, eranskinen agertzen diren taulan jasotzen direnak. Bigarrena, lanpostu zerrenda osorik argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta udalaren egoitza elektronikoan, eta hirugarrena, lanpostu zerrendaren kopia bana, helaraziko zaie, estatuko administraziori baita autonomia erkidegoan eskumena duen organoari ere. Zerbait esan nahi badu norbaitek, ez bozkatuko dugu orduan. Proposamenen aldeko botoak, hau batez. Laugarren puntua, kirol batzorde informatzailearen sorrera akordioa. Hau ere antolakuntza batzordeko irizpena daukagu, eta proposatzen dien akordioak ondorengoa dira. Lehenengoa, 2026ko urtarrilaren batetik aurrera, izaera iraunkorreko batzorde informatzaile bat sortzeko onarpena ematea. Legealdiak iraungo duen denborarako. Batzordearen izena kirol batzorde informatzaile izango da, eta batzordearen xedea izango da Elgoibarko kirolari buruzko azterketa, txostenak eta kontsultak egitea. Bigarrena, kirol batzorde informatzaileentzat honako osaera hau erabakitzea. EAJ-ko 3 kide, EH Bilduko 2 kide eta PSE-ko kide bat. Hirugarrena, kirol batzorde informatzaileak hileroko maiztasunarekin egingo ditu ohiko bilerak, eta laugarrena, akordioa ditzen ematea udal talde politiko desberdini eta bidenabar jakinaraztea izendatu egin beharko dituztela batzordean izango dituzten ordezkaria. Gainera, ordezko bat ere izendatu izango dute titular bakoitzeko. Hori idatziz adieraziko diote alkateari, akordio jakinarazi eta 10 egunetako epean. Zerbait esateko da kasue, behitze behar. No, adierazizko da. Patronatua desegitea eta udalaren barruan integratzea ondo deritzogu. Lehen patronatuko batzordean aurretiko informazioa geneukan eta esleipen baldintzetan edo zerbitzuen inguruan proposamenak egiteko aukera zuen EH Bildu. Orain aldiz beste batzorde informatzaileetan gertatzen denari jarraituz, egiten duzuenaren berri bakarrikan emango duzue. Kontutan hartuta udal honetan informazioaren kudeaketa eta gardentasun maila nolakoa den, beste potzoilun batean sartuko garela aurreikusten dugu, hala ere alde bozkatuko dugu. Vale, bozkatuko dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, hau batez,
Azkena, bosgarrena, eskari galderak. Norbait ez oso baldin baduka. Ez daka igual, lehenugo jakin bagendu, baina mintxetako urakin ze pasatzen den, edo ia baten batek argitzu leike daban, ze bixar ere 6 orduan urik ez dugu ukiko herriko parte handi batek. Bai, ez egiten zute zeitan, bai. Gipuzkoako urak ari da sortudan arazo bat konpontzen, tutu nagusi batetan sortu da, urgentzia esatzo konponketa bat izan, horregatik moztu biat izan zen auzugan ura, eta bizako ere aurre ikuspen badao, soluzionatzeko behin betikoz, eta gainera implementatuko dira sistema batzuk, aurrerantzian ere egon daitezkena arazoak hobeto ikusteko teknologia bidez. Horregatik bixar ur-mosketa bat ere egongo da, eta aurre ikusten esan diguten ez, aurre ikusten da azkeneko ur-mosketa izatea, gero obrak jarrituko dute. Bale, ez badu beste ezer bukatu dugu, osoko bilkura.